EAJak erabaki hau hartzerako jakinarazteko modua erabasalagarri egiten zaigu. Ekainaren amairuan hau da ostirala, ostirala gauian, ondakien mailako partaide guztio jaso genuen e-mail bat, mezu bat, EAJak bidalitako mezua nun jakinarazten zigun ondakien maila uzten zuela, ez da? Arrazoi gehiegi ez zuen eman, baino lotsagarria da jakiteko bere arrazoiak urrengo eguneko prentsa irakurri behar izan duen duela maikide guztiok EAJaren postura zintzak jakiteko. Azter dezagun denon artean ondakin mai horretan ze sistema hobekien datorkigu gure herria eta denon artean hartu dezagun erabakia. Importantena ez baita ez da zer sistema erabiltzen da, bilketa sistema erabiltzen da, bezik eta importantena da helburuak, ze lortu nahi dugu. Horrek erakutsiko baitugu ze bideak eta ze neurriak hartu behar ditugu. Ez da bai da honi, heldu beharrean edo akordioak bilatu beharrean nahiago izan dute EAJ-koek, alderdi politikoek eta eragile sozialek arteko partaidetzan oinarritutako hondakinen maila, muzin egin eta konfrontazioareko bidea jorratu. Konfrontazio hori ordea antzestua da, ez inolako funtsik, ez dakain inolako funtsik. EAJaren erabakia, autoeskundei begira, egindako mugimendutza jotzen dugu. Erabaki guztiek elektoralista eta partidista. Horrekin nolabaiteko presioa egin dezakelakoan. Problematika honek, hondakinean auzia, beharrezkoak dituen eztabaida eta negoziak eta guztiak eramango ditugu aurrera hondakinen mailan parte hartu nahi duten guztiekin. Eta guztion artean, esan bezala, erabakiak hartu. Funtsik gabeko eztabaidak eta arrazoietan oinarritutako eztabaida hauetan parte hartu nahi ez dutenek, neurtu izatera zein izango dien horien ondorioak. Azken batean denok eguna ba, ingurumena zainduz gure ondorengoei herri ederrago batean eta gizarte jasangarriago batean bizitzea nahi dugulako, ez da, hori zalantzarik ez dugu.